Herri hezitzaile taldea udaletxeko hainbat departamentu, Kirol Elkarte, Kabia Elkartea, Berritzeguneak eta Ede Fundazioak osatutako talde bada. Iaz bulinari buruzko hitzaldiak antolatu genituen eta aurten familia aro digitalean gaiari heldu diogu. Haurretan erabeen heziketan parte hartzen duten eragile guztiei zuzendutako hitzaldiak dira. Eta gai hau zergaitik aukeratu dugu? Departamentu, ikastetxe eta Kirol Elkarte ezberdinek gai honen inguruko kezka agertu digutelako. Aurten ere 3 saio izango dira, iaz bezala, baina aurten 3 izango dira Antonianotan, eta ordu berean, 6:30 8 arte, 3. Lehenengoari izena jarri diogu otsailaren 27an izango da lehena, 3 ostegun jarraian dira, otsailaren 27a, martxoaren 5 eta martxoaren 12a. Aurrenekoari, otsailaren 27koari, izena jarri diogu jarraituko, eta hau izango da pixka bat nerabeen teknologia berrien erabileraren inguruko hausnarketa bat egitea. Horretarako ekarri dugu aditu bat, Estibalitz Linares da, Deustoko Unibertsitateko doktorea bea, eta oso dinamika politak eramaten ditu, eta gai honetan lagunduko digu, hausnarketa hau egiten. Bigarren saioa izango da martxoaren 5ean, izenburua jarri diogu konektatuko gara, eta hau izango da saio praktiko bat. Zer daramagu, zer daramate gure aurrek eta gure gazteek sakelean, horren inguruko saio praktiko bat izango da, eta hemen ere aditu bat izango dugu pantaila zamigazetik etorriko dana. Eta 3. saioa martxoaren 12an, izena jarri diogu zaretuko gara, eta hau izango da pixkat baliabideak ematea. Zer egin dezakegu erabilera arduratsua sustatzeko, hau da, interesatzen zaiguna guri, eta hemen ere aditua izango dugu, aurreneko egunen etorriko zaigun aditu bera. Gaur egun aurrak teknologi beharria sinkuratuta jaiotzen dira, eta gazteei teknologia hauek 11 aukera ematen dizkiete, gauza berria deskubritzeko, ikasteko, harremanetarako eta bar. Baina honetaz gain, izan daiteke arazo iturri nabari bat. Batez ere, etxeko txikitxoentzat. Hori dela eta, helduen kezka nagusietako bat da, gazteek aurrak teknologia hori ematen duten erabilera, kezka honi erantzuteko antolatu dira jardunaldi hauek. Eta nagusiki bi helburu hauek ditu. Gazteak mundu digitalean duten mundu digitalarekin markatu duten harremana eta teknologia hauei ematen duten erabilera ezagutzea, eta bestetik guraso hezitzaile eta oro har herritarrak gazteak hezitzerako orduan eredu izateko argibideak eskuratzea. Hitzaldi hauei izena jarri digun arren familiaro digitalean, hitzaldiak daudela pixka zuzenduta aur, nerabe eta gazteen inguruan gauden eragile eta agente guztiei. Gurasoak, tutoreak, irakasleak, entrenatzaileak, begiraleak, eta pixkat gai honen inguruan gehiago jakin nahi duen pertsona guztiai, guk gonbidapena luzatzei etorri eta gehiago jakitea gaur egun pil-pilean daun gai honen inguruan.